Kaixoenei, ongetorriak gaurko tutorialera. Gaurkoan zerbait berria egin baino, ja egin den eukan bat hobetu ingoet, bale? Eta gaurkoa izango da, kirole emanaldiak emateko moduari buruz. Orduan, ba, lehenengo gauza hobesen sartu eta eszena berri bat egite izango litzateke. Orduan, berria, hemen jartzen diogun egun izena. Kirola, bale? Eta hasiko ginateke, iturburuak sartzen. Lehenengo gauza nik egite detena, pues, oinarria dalako, da irudia, bale? Ordan, fondoko irudia tartuko eta. Bale, hor dago. Hemen aldatu zakegu eta jarri zakegu izena igual, fondoa. Vale. Orduan, honen gainean markagailua sartuko dugu. Markagailua normalean ja gordeta euskadan irudi batzukin egiten dut, nahi baduzue zuek sortu dezakezue beste irudi bat edo nahi balin baduzue hauetako bat hartu dezakezue. Vale, orduan hemen dago markagailua. Markagailuari elementuak sartu hartzizkio. Orduan, horretarako Scoreboard Plus erabiliko dugu. Bale? Scoreboard Plus OBS-eren plugin bada, hemen deskargatu ezakezue, Scoreboard Plus, jartzen du telescore dela orain, bale? Neri telescore oraindik liosoa egiten zait, agian gero simplea da, baina oraindik liosoa egiten zait, así que gomendatzen dizuet Scoreboard Plus deskargatzea. Nola egiten da hori? Hemen. Gorriz dagoen leku honetan, bale? Orduan hemen, nik konkretuki Windows bertsioa ingo nuke. Orduan, behin sartzeakoan hau agertuko zaigu, bale? Eta new folder dago. Orduan, new folder erauzi zehaztutako karpetan. Eta hortxe izango genuke guztia. New folderen artxibo hauek daude, orduan hemen emango diot scoreboardi irekitzeko, eta hemendikan kudeatuko liateke gauzak. Bale? Hemendikan kudeatuko liateke datu ezberdinak. Hemen garrantzitsua output da. Bale? Outputen agertuko zaizkigu away name, irekiko. Away name jartzen dana edo, bueno, away name kontrolatuko du hau. Away score kontrolatuko du hau. Clock kontrolatuko du hau. Home name kontrolatuko du hau. Home score kontrolatuko du hau eta period kontrolatuko du hau. Orduan behar ditugu elementu guzti horiek. Nola egiten da hori? Hemen sortu behar ditugu testuak. Hemen, bale? Eta testu bakoitzari sartu behar diogu elementu bat, orduan, adibidez. Hau, izango da aldi bakoitzan berdin egitea, bale? Behin bakarrik egin behar da, baino egin behar da. Orduan, kanpoko taldea. Ematen zaio, eta hemen hau agertuko zaizu. Normalean, hau egin daiteke batzutan, baino guk ez dugu hori nahi. Gu nahi dugu, irakurri fitxategitik. Ta kanpoko taldea jarri etenez, erlazionatu behar dut hori, away team mekin, away team zan. Away name, bale? Orduan, away name. Eta horrela egin behar dugu guztiekin. Oain sortuko ez, eta hau hau eskor. Bale. Eta gorde. Azu zaitu man izena jartza, orduan nuen jarriko jot, kanpoko emaitza, bale? Bale. Garrantzitsua da, gero ikusiko ez du zergatik hori. Berriro beste bat, etxeko taldea orain.
home name eta azuzet jartza etxeko taldea. Vale. Etxeko taldeak, etxeko emaitza. Pues berriro hemen. Etxeko emaitza, etxeko emaitza, etxeko emaitza. Eta denbora. Ez. Bai, denbora eta zatia galditzen zait. Bale. Denbora? Vale. Orduan, orain elementuak batu behar ditu, sartu behar ditu bakoitza bere lekuan. Vale. Denbora. Denbora neri iruditzen zait, porque a ber hau gustuen arabera da baita ere, neri iruditzen zait logikoena hemen erdian jartza. Igual pizka txiki egingoet, ba, espazio pizka tuki izan, vale? Zatia. Zatia goian jarkoet. Gainera ez dauka garrantzia gehiagi berez futbolean. Beste kirol batzutan bai. Baina futbolean ez handia. Ba, ba, akizuleako ez irurroi garren minutua jartzen badu, pues, zizango, lehenengo zatia zizango. Bueno. Etxeko emaitza, etxeko emaitza, nik emaitzak jartzen ditut, osea, iruditzen zait logikoa jartzea gauza urdin hauetan. Hau da, kanpoko emaitza. Vale. Eta falta dia home eta away, bale? Osea, taldeak, taldeen izenak. Honi emango diot, taldea eguneraturi, eta horra gartu dia. Orduan, hemen home eta away, bale? Hor, utzikoet, home hemen, txikitukoet, A ver. A ver, hori nago oso kutreki egiten helburua delako tutoriala ez izate eternoa, bale? Baina berez, pues, hartu ezakezu denbora eta zuzendu ezak jarri ezakezu aldan oberen, bale? Ze gertatzen da, home, away eta bat ez dia berezik ondo ikusten orduan aldatuko ditut formaz, bueno, kolorez. Orduan, home, bale, etxeko taldea, eta hemen, hautatu letra motan, ez. Eta hemen, barkatu, eta hemen kolorea jartzen duen lekuan. Jarriko ez beltza, bale? Eta orain, pues, askoz errexago ikusikoa. Berdin nago irekin, bale, eskizan da pixkat, inutilea, izotearena, baina, bueno. Bale, ez? Eta zatia. En fin. Vale. Orduan, orain probatuko dut. Hasiko naiz, starti ematen eta berez hasi beharko litzake erlojua kontatzen, vale? Ez du funtzionatzen, zergatik. Ba, hau, berez. Akats bada baino, osea, badakit zergatik dan, baino ez naiz konturatu. Setting zen, porque, kao, estatu batutako kirolak atzeraka dira, bale? Azten dira amarretik edo amabitik edo amabostetik eta dihoaz zerora.
hemen Europan alderantziz ezten dugu, orduan, estopu hotxe eman behar zaio. Bale? Estopu hotxe aukeratu behar da, hau guztia behin bakarrekin behar da, berez? Eta orain ja ematen zaio, eta orain funtzionatuko. Bale? Eta hasi da. Gola sartu du. Gola sartu du besteak. Ai, barrak esan du etzala gola. Bale? Fijatu naiz, atzera ben minimo bat daukala, ba, imperceptiblea, así que bueno. Hori. Gero, eskibaloia egiten balin badezue, ba, hemen daukazue binaka juteko, eta indezako ze, bi, gehi, bat, iruko bada, eta bar. Bale. Hoi zango litzateke markagailua. Markagailua hobetzeko gauzak, bueno, hobetzeko. Zuk, juntatzen badezu guztia, a ber. Fondoa ez dugu nahi, bale? Baina, irudia dela markagailua. Hau, aldatuko eta jarriko jot, hobeto ulertzeko, eh? Juntatzen badezu, markagailua eta kontrole eman da. Kanpoko taldea, kanpoko emaitza, etxeko taldea, etxeko emaitza. Denbora eta zatia. Klik eman da, agartu eskuineko klika, atedeako da hau, bale? Eta hemen, batu dutatutako elementuak. Eta hemen, arretzak ezu. Orduan, scoreboard gordetzen balin bazue, leku berdinean beti. Eta, erabiltzen balin bazue estena hau, pues hemen daukazue markagailu osoa, ja, betirako eta hemen dauzkazue gauza kondoko katuta, eta orduan, orain bakarkan izango litzateke, scoreboard hartu eta esan nik zer dakit, ez? Adibidez. Ui. bueno. Bueno, pues hemen ikusiko genuke, adibidez, bira, hau interesgarria, kanpoko taldea dagola oso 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 letra erraldoiarekin. Urduan agian txikituko genuke. Bueno. Hau da ikusten jotea, baina iruditzen zait pues topatzen dezunean behin topatzen dezunean zure markagailua eta zure pues letra tipoa eta guzti hori, pues egingo dezuela, bale? Osea, hori azkenean, pues daukazuela, osea, obviamente, eta egitu lako zerra, bale? Bueno, ba, holaxe, markagailuari dagokionean, bale? Geo txikitu ezakezue, eta kokatu ezakezue, pues leku ezberdinetan, ba, segun hori ja, kriterio estetikoak dira, osea, hor, ez da, nik ezin dut zer ez esan, porque hor, bakoitzak ikusiko du nola nahi duen egin, bale? Ba, urrengo fasera guaz, urrengo fasea da, etxun, hau, bilduingoet eta horrela ja, gelditzen da, zatu da. Urrengo izango da, ai score deitzen den leku bat, partidak emate ituztela, bale? Orduan, sartuko naiz, partidak ezin dira eman, bale? Baina, jarri egitezke ai eskoreko gauzak. Orduan, haber, eski extra time ez, hemen sartuko nez, pues, amalogar minutuan dijo zelako eta tutoriala asko zel nahu katuko delako. Orduan, ikusten badezue, hemen dago, pues, nola dijoan ez, ba, ze gauza gertatzen dian, partidan eta guztiore. Orduan, seleccionatuko nuke elbidea, vale? Eta jungo nintzeteke honea. Hemen, irikiko nuke nabigatzailea. Eta nabigatzailean jarriko nuke aizkorea, adibidez.
Eta hemen erabili hau, vale? Vale. Orduan, hau agertzen da, vale. Ez dut nahi augustia, vale? Eta ez dut nahi augustia. Net, hau. De hecho, esango nuke incluso goikoa ere ez detela nahi. Hau nahi ez, vale? Eta orduan honekin, eukiezakegu erreferentzia bat partidan gertatzen denaren inguruan ezin badugu irudia eman, izango dela kasu gehienetan, vale? Oen justu hau geldi dago, baina bastante mugitzen da zerbait da, berez, ba, orain gola sartutelako eta probablemente ez da ezer gertatzen egongo, baina normalean juten da, ba, baloia alde ontara doa, bestera doa, eta bat. Baina, orduan, daukagu, alde batetik. Bira horrela, ez? Orduan, alde batetik daukagu markagailua. Bestetik, ba, partida, ez? Partida gaude ikusten nolabait. Eta zer sartu ezakegu? Ba, obviamente, sartu ezakegu audioa. Vale? Orduan, hemen egon naiteke hitz egiten. Eta hemen egon naiteke hitz egiten, orduan, hemen ikusten dezu entzuten dela, eta egongo dia entzuten nola narratzen duten. Agian ez ni ikustea baitare, vale? Orduan, ni ikusten nahi balin bat, zer egin dezaket? Kamara jarri. Kamara jartzeko, biokapturatzeko gailua, hemen bakoitzak bere kamera duka. Bai? Bale, orduan. Hau daukazue, bueno, hau txikitu ezakezue, eta barta gara. Bale. Gauza interesgarri bat niretzako hau egiten jartzen zetenean, da norbaitekin egitea. Orduan, norbaitekin egiteko zaukera haude. Pues, neri logikoan erutzen zaitena, edo, bueno, gehien gustan zaitena, ez da bakarra, eh? Baina, oso eroso sentitzen ez, eta uste oso, oso baliagarria dela, eda VDO Ninja. VDO Ninja, hau da, orduan, hemen, gela sortuko genuke, euskaraz jarraiteke, hemen daukazue botoia. Eta hemen sortu gela, bale? Gela helen izena, pues probalekoa. Sartu geleen kontrol panere. Urduan, hau da ikusiko genukeen, hau da ikusiko genukena. Hemen ikusten da, bale? Hau da nere seinalea. Orduan, hemen jartzen du copy solo view link, bale? Honi emango nioke eta jungo inateke OBS-era. Eta OBS-en emango nioke hemen nabigatzaileari. Nabigatzailean emango nioke bueno, izen bat jarriko nioke. Eta hemen kopiatuko nioke kopiatu egun link. Vale. Jarriko nituzken tamainak, hauek dira 1280x bider 720x. Eta kontrolatu audioa OBS bidez. Oso garrantzitsua, porque hemen jendeak itzein ingo, orduan bere volumena kontrolatzea ondo atorkizu. Vale. Obviamente nik jarri vertikalean eta gainera beltzago, osea que hau momentu honetan estorbatzen ari da, beste zerraino gehiago, baina bueno,
Pues horla, moituko benuk eta jarriko benuk, joder, ez dakino jarri. A ver, oficialtasuna eta ikurriñez ditut honek tapatuko, sabes, ordan. Bueno, pues hor jarriko ez, ba, nun baiten jartu darren, vale? Bea, hor jarriko ez. Ez daki zintzen, baina hor jarriko ez. Ordun, hor daukazue horla gutxi gora erako struktura bat. Bideo editatzen konturatuna ez gauza bat aztu zaidala, vale? Eta da, honakoa. Gonbidatuaren kamera orduan, hau da, vale? Nikam. Ikusten dugu hemen. Bale. Nikamek hitz egiten balin badu, ikusleek entzungo dute, baino guk ez dugu entzungo. Zer behar dugu guk entzuteko? Guk entzuteko monitorizazioa aktibatu behar da. Hortarako, hemen audio nahaztailean bilatu behar dugu Nikam deitzen den audioa, hemen dago. Eta hemen iru puntu hauek eman da, audio ezarpen aurreratuak. Hemen Nikam. Eta eman behar dugu monitorea eta irteera. Eta monitorea eta irteera eman da, orduan jabai entzungo dugu gonbidatuak zer esaten digun. Gonbidatuek soilik ikus dezakete hau, vale? Eta orain irekikoet partida, vale? Berez, ni partia bat retransmititzen nago, orduan partia bat irekikoet. Bueno, orduan, hemen elementu garrantzitsu bat dago, eta partia bat ikusten zaudenez, komeni zaizu biek momentu berdina ikustea. Orduan, nola egin daiteke hau? Honekin. Hemen dagoen ikono honekin, aukeratu zakegu ze leio nahi dugun konpartitu. Hemen partia bat jarri eta aleatorioa. Eman honioke. Orduan, ni hemen egon nintzeteke ikusten, bale? Eta kontrol gelean ikusiko litzeteke horrela. Orduan, beste pertsona egon litzeteke irudiarekin, ba, komentatzen juteko biak momentu berdinean. Hemen gauza garrantzitsu bat, hau estrenatu genuen Eurokopako finalean, segun bestearen konexioan olakoa dan, agian kalitatea jetxi behar da. Kalitatea topera balin badago, agian besteari gelitu ingo zaiolako, orduan, bueno, hori pixka bat kontrolatu, bale? Hemen ezakita dibiz, kontrolatu egiteken, ba, bueno. Hori presente ukitzeko, eta alba ez zue, kalitatea aldatzeko aukera ematen badu, pues, hori. Bueno, ba, hori. Eta azken gauza, hau guztia, ikustean nahi badegu, porque batzutan igual ez gaude partida ematen, adibidez, deskantxoetan, ez? Deskantxoan ez gaude partida ematen. Deskantxoan partidan gertatzen denak berdin du, porque gu gaude hemen, ez? Irudi honetan. Bueno, ba, hasi kamera virtuala jartzen du hemen, bale? Hemen, ikusten bali mazu, berkatu, hemen, hasi kamera virtuala jartzen du, horri eman da, hemen, ez dakit ikusten dan, igual ez da ikusten, baina hemen hariko da kamera virtuala ematen. Bueno, horretarako hemen jarri behar ezue bideo iturria OBS virtual kamera, bale? Beste gauza garrantzitsu bat ezaztu hemen audioan ere aukeratu behar dezuela zein dan zuen audioa, bestela ez dizuete entzungo, porque hau da mikrofono aktibatuko duna, bale? Orduan hemen jarri behar dezue, ba, zuen mikrofono, nire kasuan hau da, zuen mikrofonoa zein dan, bestela, beste gonbidatuek ez zaituztete entzungo. Ordan hau oso garrantzua da. Ta horrela, beste pertsonak ikusiko du zure emisioa, ordan. Twitchen ematen zaudena ikusiko du beste pertsonak. Vale? Hori interesgarri izan daiteke, ba, ezakit, besaeten alen, adibidez, deskantxotan, ez? Deskantxotan, zen partidan bertan, agian ez da garrantzitsua, porque igual partidan zentratu behar da, irudian, ez? Orduan, zuzeneko irudia da prioritatea. Baina igual deskantxoetan, pues, eukiezak bere rolioa.
Eta hau izango litzateke guztia, usted dena esplikatu etela, agian zerbait aztu zait, zerbait ez bat ondo azaldu, berriz azaldu behar balin bat, utzi iruzkinetan, a ber, zalantzaren bat balin badukazu baitare utzi iruzkinetan, eta bon, nik utziko izue deskripzio kutxan bai aurreko tutoriala, bai hau, bai estekak, ba, markagailuenak eta guzti hori, ba, igual behar baituzue, eta bar. Mendik denbora batera, agian ingoet beste sistema bat, automatizatu goa dena, eta, bueno, horrek dauzka bere alde honak, eta bere alde txarrak, bale? Alde hona da, zukutxe egin behar dezula, me alde txarra da, ez dagoela horren zure esku. Orduan, bueno. Neria gustatzen zait, eta behin manejatzen dezula, eske dena egin dezakezu, eh? En verdad, behin manejatzen dezula dena egin dezakezu. Eta ez duzu asko aldatu behar, porque ja ukazu dena bilduta, eta bakarri da, zenbakiak eta izenak aldatza, pues, tokatzen dena partidan, ez? Eta horrela, egin daitezke, ba ezakit, ba, zuri gustatzen zaizun taldea retransmititzetik, zuri gustatzen zaizun kirola retransmititzera, zure herriko taldearen jarraipena egin, en fin, bakoitzaren imaginazioaren eta gaitasunen arabera. Baino, iruditzen zait oso interesgarri izango litzatekeela aukera hori piztea eta aukera hori irekitzea, ez? Eta hori, animatu nahi zaituzte hori probatzera, porque nik uste ikusi dala, ez dala berezik izaila, eta, bueno, berriz esatizuet, norbaiti kostatzen bazai edo, zerbait gaizki azaldu baldin bat, ba, galdetu eta esplikatuko izuet detailatuago ulertu ez dezuen hori, edo dena lakoa, bale? Asi que hori, eskerrik asko bidea ikusteagatik, gustatu baldin bazai zuen, malak, iruzkinak utzi lagunei bidea alita bar, eta horrengo bidea arte.